lehen baso desberdinik egote ziren. Egote zen gaztainek, egote zen artia, egote zen aretsa asko, eta basoak ziren garbizek. Erabiltzen gendu zen basoak usapilo baterako, ez? Ez ziren bakarrik izaten diru irabazteko edo diru iturri moduen erabiltzen gendu zen alde batetik egurra egiteko etxerako, ze etxedanetan txapak geneuka zen, estakak egiteko askotan, ze etxe gehienetan animalizek egote ziren, eta gero aizealdireko be basoak erabiltzen ziren. Gaur egun zer, gaur egun noa, egiz esan basoaren ez asko joaten, ze lehen ibiltzen ginen bidietan edo lehenengo konexio guniek ja ez dire existidu bezain, baina baso dana dire bardinek. Bai, garai baten zan dana pinue eta gaur egun da dana eukalitue. Eta ikusten da lurre bedala ja, lur gorriz, ez da lehengo lur berde hori ikusten. Ni jaio nintzenean oso aberatsa zen baserri mundua, eta garai horretan herriko aurreratuak moduan ikusten zirena pinuak sartzen hasi ziren. Baserritar askorantzako izan zen aldatzea euren ekonomia, ez? Pinuak lehenengo sartu zituztenak eta lurra zeukatelako, nahiko lurra, aberastasuna handien mototzien pisua erosteko beste. Eta nire aiten lagun batek horrela izan, 6-7 seme-alaba, lehengoari pisu osoa, bigarrenari beba, hirugarrenari ezin dizioan ordaindu pisua, baina apurka-apurka gazteenerako ja azkenean 10% baino ez zuen lortu pinuen etekinagaz. Pinuaz ezagutu dugun basogintza eredua, emoten da, betiko basogintza eredua dela, baina kontutan hartu bio 100 urte daroi eula basogintza eredua aplikatzen. Izen zen irtenbide oso on bat ekonomikoki baserri txarraskondako, diru asko emun dauelako eta baserri txarrandako izendalako babes bat ekonomikoki, baina kontutan hartu bida baserri txarrorreik eurak itxena biela lan horretako asko edo basoko lan asko eta errentagarritasunen gako handi bat hori izendala bai. Kontutan hartu behar dugu, ziklo laburreko espezie guzti hauek danak batera landatzen direla eta gero danak batera moztu be bai, ezta? Orduan sortzen diren basoak oso pobreak dira, bai genetikoki, bai biodibertsitatearen aldetik. Eta gero kontutan hartu behar dugu be bai, kudeaketa dela eredu intentsibo batean egiten dana, ezta? Eta kontutan hartu behar dugu, gure eremua oso malkartsua dela. Eta bai pistak sortzean, bai makinaria astuna lur saio horietan sartzean, lurra asko igatzen da. Eta igaduraren bitartez galtzen den lurzoru hori alde batetik erreketara doa, eta horrek sortzen duen kaltearekin, erreken uraren kalitatea asko jaisten dalako, biodibertsitatea be asko jaisten dalako bertan, baina beste alde pentsatu behar dugu be bai, galtzen den lurzoru horrek zenbat urte behar izan dituen sortzeko. Eta hori ja ez da berreskuragarri gure urte kopuru hauetan, ezta? Ikusten da, azkeneko hamarkadatan, batez ben ni udaletxien hauenetik, gerautara aso gehiago deko guzela baso inguruetan. Lur jauzize direla, urara asko handiz deko guz, inoz ez dugu zenak ukein gure herri zen. Etxe asko deko guz honino, euren manantial propizetatik urukin dabena gaur egun erarte, eta ja manantial horre ziketzen hasi dire. Eta ziketzen hasi dire uste dugu, nik uste dugu nahiko zigur nau, badala gaur eguneko dauen baso eredu egatik ez, eukalitu egatik gehizen bat. Sute arriskua ere pilo bat handitzen dute eukaliptoek. Askatu egiten dira enborreko azalak eta eukalipto landaketa batek, nahiz eta garbi ikusten dugun azpiko dana, sutea barraiatzeko askoz ere arrisku handiagoa ekartzen du sasiz betetako baso natural batek baino. Eredu honek esan geike orain arte dagoela errentagarritasun ekonomiko bat, gaur-gaurkoz errentagarritasun ekonomiko hori beti ez da hain ziurre,
eta gainera sortzen hasi da beste arazo batzuk. Arazo ekologiko batzuk eta arazo sozial batzuk, eta ontxe gaz aldaketa momentu baten. Gaz momentu baten, zeinetan apostu desberdinek itxen gabitzen. Pertsona batzuk apostu bat itxen dabitz basogintza eredu berdine jarraitzeko beste espezie batzukin, uste dugu horrek ez daukola irten bida handirik, uste dugulako arazu ez dela espeziea bera, baizik eta basogintza eredu. Eta beste espezie bat sartute bai, porrot berdin aukiko dugula eredu espaldin badugu aldatzen. Beste batzuk aldiz, eta ez Euskal Herrixen bakarrik, baizik eta Europako leku askotan bai, beste bide bat hartzen gabiz, eta basogintza eredu aldatzeko autu egin dugu. Azkenengo mendien, baina batez be azkenengo 3 hamarkadatan, asko landu da Europan bestelako basogintza eredu bat deitzen dut zaun hau. Izena berez estaldura jarraituko basogintza eredua da, eta Erresuma Batuan, Alemanian, Eslovenian, Suitzan, Frantzian, ozen jarra handi hartu dauen zeo zer da. Eta da, eredu bat, estaldura jarraia mantentzen da, hau da, matarrasarik ez da itxen edo arraseko mosketarik ez da itxen, mosketak itxen diez beti entresaka bidez, eta basuek beti mantentzen da egonkortasun bat. Egonkortasun ezertarako, lehen esan dugun ekosistema zerbitzu horri dana bermatzeko. Lur galerarik ez da inemun, eta lur galerarik emuten espaldin bada, basuen ekoizpen gaitasuna handixa hobe da, eta basu gaixotasun da izurriti aurre itxeko daukon gaitasune handixa hobe da. Oin gainera ikerrari desberdinek erakutsi dabe lur horretan eta arbola horren inguruen dauen mikrobiota horrek eragin oso handixa daukola basuen osasunien bebai. Hau da, osotasun batez hitz egin behar dugula, konplejutasun batez, eta ez ekosistemak simplifikatziaz. Zuaitza behar doguz, eta guzti hori ez dugu lez jakin. Horeka bategaz egiten, gaur egun krisi honetan gauz. Kontuan hartuta zelan joan diren gauzak, funtzio asko aukin alditu, baina batez be epe luzera begituta. Gure lurraldeak zainduta, iparraldera joaten bazara argi ikusten duzu, ez? Funtzio kulturala, berreskuratzea gure jakintzak, orain ez dago arotzik ere, ez dagoen lez konezin horik egurrarekin. Gure helburue da eredu bat emoti herrizeri. Herrizek ikustie, basogintza ez dela bakarrik diru irabazteko eredu bat, basoatan beste 1000 geuzein aldirela. Eta bardin, balizo aldabela dirue irabazteko, ez? Herrizen eman dugu pilo bat itzaldi. Eta egiz esan ikusi dugu, gaztien aldetik badauela aldaketa emoteko gogo hori. Orduen nahi dugune da udaletxe muden eredu izen jente horrentzako, eta jentik ikustie beste erabat posible dela. Basoz elkartea sortu genuen Busturialdean bizi garen herritar talde batek 2021ean gure ingurura begiratu eta aldaketa bat nahi genuelako. Eta apur bat lan egiten dugu bi hildotan. Alde batetik kontzientziazio lana egiten dugu tailer eta hitzaldien bitartez eta lan, eta beste alde batetik lan praktikoagoa egiten dugu. Musikako udalarekin lagapen bat egiten hasi gara. Kontratu bat sinatu dugu 16 hektariako pinudi batena, guk kudeatuko dugu hurrengo 20 urteetan. Kasu honetan, eredu izan nahi dugu erakusteko bebai kontserbazioaz aparte posible dela guztiak eta eredu jasangarri bat eukitzea. Ondo dauden pinua, diametro minimo bat daukatenak eta pistatik gertu daudenak, horrek bakanketa bide sustiatu nahi ditugu orain. Diru horrekin ordainduko dugu gero desbrose lanak eta landaketa egiteko. Zein da helburua? Hemetik urte batzuetara bertan egotea baso misto bat, bertako espeziez osatutako baso misto bat, baina ustiatu daitekena. Erakutsi nahi dugu bebai, kalitatezko egurra lortu aldala baso jasangarri bat sortuz. Nahi genduen izan zen, herrizek ikusti eta herrize parte hartzi horretan. Orduen, herrize parte hartzi landaketan, ze momentu honetan ikiz esan, basosek egin deuz lantaketa batzuk beste auzo baten hemen aritzan, eta jente pilo bate parte hartu dugu. Eta ja, umiek, gurasoak doaz parte hartzen eta ikusten zelan einaldiren gauzek edo zelan einaldiren beste era batera gauzek. Gaineraz dugu bakarrik egin nahi hau, eta nahi dugu herriaren parte hartzea eta eskualdeko jendearen parte hartzea bebai. Horregaitik egin ditugun auzolan guztiak izan dira bai eskolako guraso eta umeekin, eskualdeko jendearekin, eurek sentitzeko euren herriaren parte eta guztion artean eraiki behar dugun zeo zer dela. Tantai Basojabe kooperatiba izenak esaten da moduen, basojabe kooperatiba bada. Laguntzen dut hau basojabe pribatu eta publikuei
euren lurrak, euren basuek kudeatzen, baldintza batekin. Aplikatzen dugun basogintza eredu desberdin bada. Bazkideei laguntzen dut hau, diru laguntzan tramitazioen nuen, basoko lanak antolatzen, basoko lanak inbe bai itzen ditugu, eta apur bat basuen zaintzak eta kudeaketak eskatzen dauen lan guzti horrek itzen. Bazkideek kuota bat ordaintzen da urtien, eta trukien zerbitzu horrek jasoten ditu. Zerbitzu batzuk kuota barruen datoz, beste batzuk ordaindu behar diez, baina bazkide izetiagatik deskontu badaukie. Basogintza eredu desberdin bat apliketan dugu, desberdine kakotxen artien, Euskal Herriko leku batzutan gutxi gora bera aplikatzen da basogintza eredu hori. Nafarroko eta Arabako leku batzutan batez be, iparraldeko leku batzutan bebai. Eta da eredu bat, zeinetan mosketak guztiz inbiderrien, hau da, baso bat guztiz moztu beharrien, mosketak itxen didezen beti entresak abidez. Baso horretako arbola gutxi batzuk ataraz, baso horretan mosketak itxen die 10-15 urtien behin, errentagarritasun ekonomiko ez da galtzen, ekoizpena kopuruen be ez da galtzen, ez da gutxitzen, eta basuek hartzen daue, ero mantentzen daue egitura bat, askoz osu daue, eta eskaintzen ditu denpora ganien gainontzeko ekosistema zerbitzu danak bebai. Pinudixen kasuen, zaila da errentagarritasuna atalatie beste modu baten inge, orduen. Arraseko mosketa bat itxen dugu, azkenengo arraseko mosketa moduen ulertzen dugu, eta hortik aurrera abiatzen dugu prozesu barri bat. Berezko nahiko baldin badator eta kalitate honekue, izten dugu hori urteten, bestela landaketa bat itxen dugu, ero askotan hibrido bat esan digun. Behin landaketien jogula, edo berezko baso hori badatorrela, arbola gazte horrek zaintzen ditugu, bakimaketak inaz, desbrosiek inaz, ohiko lan horrek inaz, eta behin 10-15 bat urte daukola, azten lehenengo bakanketak itxen, edo lehenengo entresakak. Lehenengoko prozesu horrek gaztu bat dakar, basogintza eredu honetan, zein ohiko basogintza ereduen, gaztu oso berdintxu bedana, baina behin basuek egitura bat lortzen dauenien, 20-25 urte pasau dienien, hortik aurrera egingo dien ekintza danak, daukie retorno positibo bat ekonomikoki. Zergatik, baso hori ez talako botako berriro, ez tala handatuko berriro. Orduen zer itxen die bakanketak. Bakanketak itxen diez, 10-15 urtien behin, eta baso hori doiek geroz eta konplexutasuna handixo hartzen, geroz eta egitura hobi hartzen. Horrek aurrera itxen dauen einien, 50-60 urtekin, baso bat azten daia errentagarritasun oso on bat emuten, pinudixek emuten dauen errentagarritasunen parekue, pinudixek errentagarritasun ona emuten dauen parekue, eta hortik aurrera errentagarritasuna asko igoleik. Euskal Herrixen klima oso ona daukogu, Euskal Herriko zati baten behintzet, arbolako oso ondo azten diez, eta aukera oso ona daukogu basogintza eredua aurrera eruteko. Lehen aipatu dudan moduan, basosek ere kontzientziazio lana egiteaz gain, lan praktikoa egiten dugu, ezta? Eta lan praktiko horren barruan, lursail bat erosi dugu, eta lursail hori nahi dugu kontserbazio basoa izatea. Zergaitik nahi dugun kontserbaziorako basoa izatea? Gure inguruan, Busturialdean 70% dago zuhaitzez estalita, baina herena baino ez da bertako baso naturala. Kontserbazio basoak oso urriak dira gaur egun gure inguruan, oso gutxi daude eta gainera orokorrean gaizki kontserbatuak daude. Eta guk nahi duguna da, ahalik eta esku hartze txikiena daukan baso bat sortu. Baso hau ez du guztiatu nahi, ez dugu egurra atera nahi horretatik. Baina bai nahi dugu aisialdirako leku bat izatea, herriko jendearentzat, bertara joan ahal izatea, bai pasioan umeekin. Okilak ikustera, ez dakit, basoak ere ematen digu janari, fruitua biltzera joan gaitezke, perretxikoak, itzala eta freskura udan, eta guzti hori nahi dugu herriarentzat bai izatea. Nik uste dut aldaketa bat etorri bat horrela. Zenbat eta lehen hasi aldaketa hori abian jartzen, hobeto izango dela. Hau esaten dut, eredu honen krisixe oso ageriku dalako, ez nik esaten dutelako, baizik eta zientziak aspaldi esaten zauen, zientziak esaten zauen pauso horrek emundiez, bata bestin atzien datoz,
Eta beste herrialde batzuk eta beste leku batzutan erabakitxe hartu dabe, basogintza eredu aldatu dabe. Nik gureko naunke baserri mundua kaso gehiago itea, bizirik izatea baserria, eta baserriak izan duen jakintzarekin, diversifikazio horrekin, baso zati bat ere behar dugu. Eta uste dut, begirada ipini behar dugula etorkizunerako gelditzen direnentzat hemen izatea aberastasuna eta ez arazo bat. Hombre, nik gurot imagineu, pues, nire ondorengoari iztez, igual nik ez dut esetuko, baina basoak, lehengon nik esatzen izen dute zen baso horrek. Kolore guztizetako basoak. Bai, horri-gorrik du basoak, berdie, ez dakit, nik nire buruen dekoten imagen hori, ez? Izti barriro nire ondorengoari. Nik egia esan, hemen, ez dut ezagutu bertako baso askorik, ezta? Nik txikitatik jada pinuz beteta ezagutu izan dute gehiena. Baina bai nahiko nuke nire semeentzat benetan aberatsak diren basoak. Ur garbiz osatuta, ez? Erreka astoak dituztenak ur garbiz osatuta, kolore askotakoak, tximeletak, txoriak, ez? Aberatsak direnak, biodibertsitatea dutenak, eta nik nahiko nuke beste zeo zerrutzi nire semeentzat. Nik askorik ezagutu ez dudana gainera, orduan hobetu, gaur daukagun egoera hobetu nahiko nuke.